Badakizue gaur autogobernu ponentziaren bilera izan dela eta bilera honekin bukatutzat emanda adituekin egindako erronda hau. Bere garaian erabaki zen testu artikulatuaren langintzan ibili diren adituekin erronda bat egitea. Eta esan bezala, gaur Mikel Legarda EAJak izendatutako adituaren agerraldiarekin bukatutzat eman dugu fase hori. Nola baloratzen dugu guk fase hau eta nola baloratzen dugu batipat orain arteko ibilbide guztia. Egia esan, adituek egindako erronda honetan ez da bere biziko aportazio politikorik egon. Izan ere, adituek aurretiaz ere beraien posizioa, bakoitzaren posizioak idatziz bidali baizizkieten ponentziari berari. Aldiz bai ikusten dugu konstatazio bat egon dela. Eta konstatazioa da PNV, PSek eta Podemosek sinatu duten edo erdietsi duten akordioa bere garaian parlamentuak emandako aginduaren edo mandatuaren kontrako norabidean dijoala. Eta zentzu honetan, esan beharra dago, guk bere garaian Euskal Herria Bilduk alegia adituei 8 hilabetetako luzapen bat onartu geniela. Prorroga edo luzapen horren ostean berriro ere adituen erronda hau, hilabete luzatu den erronda hau onartu egin genuela. Eta guk uste dugu, denbora guzti horrekin, gaurkoarekin, bizka bat, eztabaida hau eremu pribatuan ematearen fasea bukatu egiten dela. Eta alegia, guk uste dugu, premiazkoa dela, eremu pribatutik, eremu publikora eztabaida hau pasatzea. Zentzu horretan, gaurkoaren lehen helburuetako bat iragartzea litzateke, bai EAJ, bai Alderdi Sozialista eta bai Elkarrekin Podemosi eskatu egiten diogula, beraien artean adostutako testu artikulatua edo lege proposamena, lege proposamen gisa parlamentuko prozeduran erregistratzea. Uste dugu pausu hori eman behar dutela, lehenik eta behin eztabaidari bide emateko eta azken helburu bezala estatus politiko berri baten erdiestera jo behar dugulako, baina beste alde batetik esan bezala hori izango delako ere modurik egokiena gizarteratzeko ere egiten ari garen ekimen hau edo saiakera hau. Horretaz gain Euskal Herria Bilduk berak propioki bai hartuko ditu neurriak eztabaida hau kaleratzeko eta Euskal Herria Bilduk bere kabuz propioki erregistratu edo mantendu zuen testu artikulatuaren edukietaz hitz egiteko. Hasiko dugu sozializazio kanpaina bat herrietan, herri eragileekin eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrekin eta baita ere kanpaina bat nazional mailako eragile eremu ezberdinetako eragile anitzekin ere hasiko dugu horrelako herritaretze edo gizarteratze kanpaina bat. Esan bezala, jendeari azaltzeko zertan oinarritzen diren Euskal Herria Bilduren proposamenen edukiak eta estatus politiko berri baten premietaz ere aritzeko. Zergatik esaten dugu estatus politiko berri batetarako premiak ditugula. Atzo, adibidez, guztiok jakin bezala, greba orokor bat burutu zen Hego Euskal Herrian, eta greba horren aldarrikapenen harira egon ziren Urkullu lehendakariaren adierazpen batzuk, esanez, greba horretako aldarrikapen asko ez direla gure eremu konpetentzialekoak. Alegia, esaten zuen, guk ez daukagula, erabaki ahalmenik, ez gutxiengo soldatan, ez pentsioetan, eta ez beste aldarrikapen batzuetan ere. Hori ez da guztiz egia.
guk uste dugu, atzo kaleratu ziren hainbat eta hainbat aldarrikapenetan gobernuak borondatea baldin baduela egitekorik. Katalunian erabaki politiko irmoa adierazi dute, adibidez, gutxieneko soldata 1.239 eurotan kokatzekoa. Beraz, Urkulluk badaki, inor baino hobeto daki, badu egitekorik. Baina guretzat zentzu honetan larriena ez da hori. Larriena da hori esateaz batera, estatusaren gaineko eztabaida betean gaudenean, autogobernu ponentzian, larriena da uko egitea, errenuntzia bat egitea, gure eremu konpetentziala handitzeko eta zabaltzeko. Besteen artean, atzo bezala, kalean egon diren aldarrikapen horiei aurre egiteko. Esaten da, ez daukagula konpetentziarik, baina aldi berean uko egiten zaio konpetentziak izateari. Hori da gertatzen ari dena, eta hori da guretzat erabat larria dena. Ze orain arte askotan hitz egin da erabakitze eskubideaz. Asko hitz egin da erabakitze eskubideaz, autogobernu ponentziaren ibilbide guztian zehar. Eta guk esaten dugu, Podemosek, Partidu Sozialistak eta EAJak erdiatxitako akordioan ez dago erabakitze eskubiderik. Egin dugun erronda hau, horren konstatazioa ere izan da. Adituekin egin dugun erronda hau, horren konstatazioa ere izan da. Eta ez da nik esaten dudana edo Euskal Herria Bilduk esaten duena. Bertatik, igaro diren adituek, gehienek, hala adierazi dutelako baizik. Adituetako batek, esan zuen Eusko Alderdi Jeltzaleak xedapen gehigarrian jasotako erabakitze eskubidearen inguruko formulazioa dela desideratun bat eta autoengaino bat. Eta horren konstatazioa ere izan da. Ez dago erabakitze eskubiderik, baina ez da erabakitzeko eskubiderik ez dagoenik. Ez dago, lehen esan bezala, gure eremu kompetentziala, kuantum kompetentziala, zabaltzeko, edatzeko, inolako intontziorik. Ez dago gizarte segurantzarik, ez dago lan harremanetarako euskal esparrurik, eta ez daude beste 1000 eta 1000 gauza gaur egunean beharrezkoak liratezkenak herri honen etorkizuneko erronkei hobekiago, egokiago aurre egiteko. Gure galdera hori da. Zein da diferentzia momentu honetan indarrean dagoen 1979ko Gernikako estatutuaren eta testu artikulatu horren artean dagoena? Zein da diferentzia? Eremu konpetentzialari dagokiona, botere politikoari dagokionez, burujabetza kotei dagokionez. Hori da larria, eta guk uste dugu, momentu honetan, EAJ, PS eta Podemosen artean baldin badago saiakera bat, ibilbide guzti hau bere horretan hiltzen usteko, dela galdera horiei ezin erantzun bat egoki bat. Hori da gure ustez gertatzen ari dena, eta zentzu horretan ikusten dugu erabateko intentzioa hiru alderdi hauen artetik, guzti hau egin den lan guztia bere horretan hiltzen usteko. Baina esan bezala, Euskal Herria Bilduk horretarako asmorik ez du, eta Euskal Herria Bilduk gutxienez bere bitarteko propioak, bere erabaki propioak hartuko ditu eztabaida hau hiltzen ez usteko.